Fagorreko lantoki hau, ez da Arrasateko etxeak Txinan duen plantarik handiena. Ura esan gain dago. Baina lantokia txikia izan da ere, ez dirudi erreza denik kafe makina non dagoen jakitea. Baina zer gertatzen da, hemen ez dago kafe makinarik? Zer judaz, lanik ezontzen ba? Hori lana aurreratua daka, kriston lana egin du ja, eta bueno, hain nintzen kafe baten bila, non dago hemen kafe makina. Kafea hemen Txinan, hemen ez da kafe egia edaten, hemen teatzen du tanok. Euskal Herriko enpresa izan da, zergatik erabaki zenuten honea Txinara edo Asiara etortzea. Bueno, gehien bada guk hemen asko saltzen durako. Hemen Txinan alabe oso asko saltzen da, orduen ez dauka zentzu gehiegirik Europan montau ona ekarri hemen saltzeko. Askoz behobe da hemen bertan montau, bertan saldu ahal izateko. Eta zenba denbora eramaten duzu hemen? Ba, montatzen ja 5-6 bat urte. Ofizinak urte asko gizaduka, 18 bat urte, baina montatzen oindara 5-6 urte hasi ginen. Fagorreko planta honetan, makinetarako osagai elektronikoak egiten dituzte, Txinako merkaturako. Txinatarrak negoziatzaile zorrotzak omen dira, eta lanean ere gogor dihardute. Badu Judasek zer ikasia bai. Zer Judas, zer modu ja hori? Hau, dana primera, ondo dala. Etorriko da, enkargo bat ikusta zer modu duen lana, eta jak esan guzu. Kargatua? Ei, ama. Orain komeriak. Dute zer egin hemen? Zingo dut. Zertan ari da? Ez dut uste... Judas! Erne, arduraduna. Zorrotza ematen du. Judasen trikimailu ez konturatuko dela uste alduzu. Ez dakit. Lanen dago. Plaka edo konpontzen egiten da, nik uste ja primeran da, hola. Nagusiaren gana, ez, nik... Banekien hau etzela ondo bukatuko. Boronka ederra eta gainera nagusiaren gana. Enuke hor barruan egon nahi. Bueno, Judas, oso gaizki ez duzu egin. Baina nik uste dut lortuko dugula beste lanpostu bat egokiago zuretako. Ondo, azkenean lan hobeago bat, hori da. Suposatzen dut zure gustukoa izango dela. Bale, mi esker. Ez, zera, begira non jarri duten. Azkenean, kategoria ziego naute. Bueno, azkenean ez diate eman hain lan txarra. Tipo honek zapaldu dit, egin dudan lan guztia. Tira, lana nahi zuen, lana badu eta gainera gustora geratu da, ez? Kompleto gara orduan.